tabernak iriki dituzela eta ja, nire lagunak, nire etxea askoz gutxigotan etortzen. Bai, ez bakarrik trago bat hartzea, o eotea, ez. Lehen nire etxea gehiagotan etortzen ziren. Kepa? Kontako dizuet, aurrekoan, duela pare bat aste, etxean neon lasai asko, eta Keparen mezu bat iritsi zitzaidan. Eta dio gure Kepa errastik. Aitzi, bueltatxo bat emuten nabil. Animetan zara? Tanik. Yes? Nun? Hone arte dana normal. Baina, a ber, Keparen mezuak bazeukan nola bigarren intentzioa. Ze, klaro, ze pasatzen da tabernak isten dituztenean, oain arte ongean bezala. Ba, komunea juteko aukerak ere gutxitu iten diala. Keparen mezuak bazuen bigarren intentzio bat, eta ez iskutukoa, ez. Beak, agerian utzi zuen. Sartu mesedez. Kakaburia dauket. Kepa, hau benetakoa da, bai ala ez. Egixe da. Esto esan bezet. Mira, behaldu orduko esan nion, zuk badakizunik hau barre librean konta oingoetela, ez da? Kabrona basara, bai, ala naiz. Esan nion, venga, Kepa, etorri lasai eta kakain. Eta beak, esan ziten, ja hori telefonoz. Eskerrik asko, eske ja neukan, zamba, putzaka, eta nien ikon hor kirri, baina hor urten guren indarrain, dauken mania puta bat, zara eta rarokin itzeiteko. En fin, ze esan nahi nun honekin? Zerre. Esan nahi nun, hoxe kontatzeko kapritxoan neuke. Baina, ber, diaket taberna eta zaikean, gogoratzen zeate, parrandak egiten genituen garai hartaz. Parrandak benetakoak, Ez hola nire etxean sartu eta argia itzali eta musika jarri eta dantza oirein genuen Kepak eta biok aurrekoan. Ez, dantza, barreak, tragoak, jendea besarkatu musikorik gabe, izerdia ikutxu. Nik pandemia honen aurreko parrandetan, 20 urteko neskek bezala dantza egiten hon. Bai, libre. Bueno, igual ez da, piskat urte egiten. Eta parranda, osea, pandemia bukatzen danean, 40 urte inguru izango ditut, eta 40 urtekoek bezala dantza ingoet. Oso identifikatu da ikusen aizukin, Jon Txiki. Hola indezuzuk, baina beste gauza falta zaizuta da, 40 urteko emakumeak nola juten gean. Beso baten abrigoa eta besten aterkia handia hartuta, eta hori ez da moitzen. Eta jendeak esango do pandemia ondoren, baina zema denbora pasada. Ze estropeuta dona Itziber Garmendia. Ze politia esan dana juerga garaian, ez? Bera, lehengon lagunon batek, esan zidan oain ikaragarri zaila dela ligatzea, parrandarik gabe, ba. Eta agian aplikazio bidez ligatzen astea pentsatuta zeukala. Ez dut izenik esango, ze, bueno, intimidadea gordetzearen. Baina, berak esate zidan. Eske, pentseu dut, eske, igual zirzart, norbait topetako be, brra, ez da, nik, ez da egite, guroten, hola, zas, en plan, pim, pam, pum, pum, zaska. Hoi izan zidan launak. Eta esan nun, bueno, a ber, nik uste askot, a ber, oso itxututa egoten gela parrandetan, ez, ligatzeako garaian, eta batzuk agian, sare sozialen bidez ere bentaja badutela, ze segundu batzuk gehiago izatituzte pentsatzeko. Bueno, alare, gogoratu dana favorez, parrandak zertzian, dana ona etzan. Nik galdera bat, darabilkit buruan bueltaka, gazteriarentzat, eta gazteria esaten dudanean, gure pixkat barruan sartuko geha. Osea, kutxako gazter txartel berdea ez dutenak ere barruan sar daitezela favorez, bezala ez dago. Hain zaila da parranda normal bat eitea. Alegia, hain zaila da parranda pertsona normalen moduan eitea. Badago espezie bat parrandetan, igual ja ez geha akordatuko, baina nik ez da egitena zertako existitzen dan ere. Bai, etengabe gauzak hausteko eta izorratzeko joera duen astakirtena. Gaueko ordu txikiak aurrea junala eta alkoholaren tasa gora inala, ez dakit, gora etortzen da eta gizasemeak bere indarra eta bere gizontasuna erakusteko nolabaiteko trebezia hori hobetu beharra dauka, bale? Gaueko 12ak, adibidez. Kaleko paretetan, eantxitako kartelak, puskatzen dituzte. Eta esaten du, guatxaman, bea zein pasotan naizen horko kartela, ni bakarrik arrankatu. Iker, mira, tio, ni bakarrik arrankatuet, bale? Goizeko ordubietan eskuan utxik duen basoa edo zerbeza botilina, portal baten kontra botako du, hau xingo du, eta esango du, buah, txaban, Iker, tu,
Putu amo, nitxo, portaran kontra fausiriat, bale? Goizeko 4etan, astakirten batek, esango dio beste astakirtenari. Etzio potroik, horko farola horri harrikozkoro batekin eman da jota betal txikitzeko. Eta beste, astakirtenak nola ez? Ba, txabal, ekarri harrikozkorra. Eta beste kabroiak, harrikozkorra eaman iten dio. Kabroiak daraman atxurrarekin asmatu egiten du. 8. baina igual da, asmatu egiten du eta farola txikitzen du. Goizeko 5etan, kalean barrena doazela, bi astakirtenak, bata besteari izango dio. Hau bestea zan. Bata besteari izango dio. Ez que, personajen azten bagea, publikoa. Batak besteari esaten dio. Etzio potroik horko kotxe horri jota ispilu retrovisorea hausteko. Eta bua txabalek, noski, ispilutxoa hausten du. Potroik ez dagoela? Potroak soberan dituzte, neuronak falta zaizkien. Mira, mingainan eta besoetan duten indarra, garunean izango balute, ez lukete olako erakustaldirik eman beharko behaien gizontasuna azaltzeko. Ze gustora ikursiko nituzkenik hauek, beti pentsatzen dut. Urrengo goizeko 10etan, ausardia, alkolarekin batea gombitotan bota ondoren, potroak eskurraten tamainoko dituztela hor eskurruzkurrein da. Baina, sentitzen dut. Parranda klase hortarako asko falta da. Ondik, bai. Beraz, gozatu, etxean tantzan. Laster izango geha berriz ere, betiko parranda horiek eta goizeko ordu txiki horietan bakaleak betetzen. Nik bitarten, orduako 40 urte izango ditut eta bitarten ja abrigo bat eta aterki handi bat eskautu azka ja ensaiatzen joteko. Aupa guta gure parranda! Gora! Eskerrik asko!